Bretoniako saldunak, eta segaitik dira Bretoniako saldunak nire bosgarren horitatik gogokona. Alde batetik saldunak oso gustokoak ditugulako. Gero Bretoniako saldunak oso koloretsuak direlako, eta naiz eta hemen ia barda guztiak kolore berdintsuetakoak izan, eta gero dago beste gauza bat asko gustatzen zaidana, dela formazio hau. Mango diogu hasiko gara bataiari. Asko gustatzen zaidan formazioa erasoak eta karga epikoagoak ikusteko profunditate handiagoa dutelako, eta orain horkoak heltzen direnean ikusiko duzu zergaitik. Horretarako jarriko dugu abiadura handioa. Ez dut bideo oso luzea izaterik nahi, beraz agertzen diren horkoak behingoz eta karga ikusel dugun era sinematografiko batean. Hau da horrela, eta joango gara horkoen bi eta hemen ikusteko, karga ikusteko aukera dakaugen, eta berriro nolako karga itzela izango den. Ikusten duzuen moduan, barru artezatz sartzen dira, horregatik dira nire top bostean bosgarrenak. Laugarren postuan kaosaren aukeratuak, bikingoi itxuraltzen diedalako, eta gero dituzten arma eta armadurei ditudan ez dakit nola esan. Bere armadurak eta armak gogoko ditudalako, eta gero ere oso potenteak direlago. Kasu honetan hipotzei egindago karra bat ikusiko dugu, batez ere bere karga potentzia eta erakusteko, eta gero toparekin aurrera jarraitu ahal izateko. Hor datoz hipotxak entxikia ziren ez nituen ikusten, eta gero dituzten aizkora horiek oso handiak dira, eta kaose sartu behar dut, konde vampiroak ez eizkidalako gustatzen itxoaz eta eta argi gelditu dela top honetan ikusten dena dela bisualki gustoko ditudan unitateak, eta ez jokoan hobeagoak direlako edo txarragoak direlako. Hirugarrenak elfo silbanoen dantzariak. Maiko jokuan mutilak eta neskak izan daitezke, eta kasu honetan dira neska. Kasu honetan batzuk bi espata dituzte, eta beste batzuk hemen ikusten zuen moduan asrai lantzak eta horretaz aparte, hau da salduan dizuedana, asko gogoratzen dit tatuai edo gerra margo hauekin, gerlari zeltak edo piktoak, eta nahiko gogoko ditudelako historiako pertsonai moduan, eta asko gustatzen zaizkit, eta orain ikusiko dugu lehen moduan karga bat,
ikusi dezazuen bere habilitateak eta modu sinematografiko batean Bretoniar elitezko infanteriaren kontra lehenengo hiru postuak oso argi nituen, besteak bueno, bisualki denez eta bar, hauek aukiat ditut, ikusiko dugu, eta euren mugimenduak eta bar erasotzeko kargan ere asko gustatzen zaizkit. Hemen ikusten dituzuen moduan inguratuta eta bar, eta hori da dena hirugarren postuari ipotz itzaileak bigarren postua. Zergatik, ipotzen itxoragatik, ehiltzeko beldurrik ez dutelako, eta Gotrek Urnison eta horrelakoak asko orokorran gustatzen zaizkidalako. Ikusi hemen armadurak gabi doazela, bi aizkorni eta bar, eta horrek eitzen badiogu Ungrin, zan daiteke unitate boteretsua dela eta ipotzak oso buru gogorrak direnez, hil arte borrokatu egingo dugu, eta euren kargak ere gogoto ditut, kasu honetan trolen kontra, monstruen kontra potenteak direlako, baina joango gara hobeto korrika ere mugimenduak eta kargan egiten zuten saltoak ere oso epikoak izan ohi dira. Eta arazoen aurrean nahiko eraginkorrak izan daitezke, eta hemen ikusiko dugu ipotzen karga trolen kontra, ez dakit zergatik doazen iesera, eta hemen azken arte borrokatu egingo dute, eta oso eraginkorrak dira mustroen kontra ikusten duzuen modua, baina mustroak nahiko odolestatuta daude, eta hau izan da bigarren tokia top bost honen. Eta top bosaren lehenengo portuan Elfo Silvanoen forestalak, egia da behar bada mai jokoan forestalak itxura politakoa dutela eta bar, batzu kapekin batzu kapa gabe eta horrela, baina hauek ere ez daude txarto. Forestalak, Warhammer munduko arkularirik onenak, alto elfoen sombrioen gainetik, eta gustatzen zaidena gainera da esploradoreak direla, LT unitate bat dela, eta beste elfoak sartuko ez lirateken tokietan sartzen direla. Naiz eta jokuan izan oso garestiak eta behar bada ez izan oso rentableak partidetan, eta asko gustatzen zaizkit, eta batez ere Warhammer Vermintide Edge of Time jokuko kerilan ere egoko dudalako, eta erasotzen dutenean bi espata dituztelako. Hemen ez dugu kargarik ikusiko, baiz eta elfoen presizioa arkuekin ikusten duzuen moduan flanko horretatik, eta kargatzen badute ikusiko duzuen nola bi espatekin borroka egiten duten
Eta ber, hemen bi espata, hor dago beste Elfo Silvanoen liderra. Eta bere abiadura eta ber ere oso potenteak direlako ikusten duzen moduan, oso askarrak dira, mugimendu politak dituzte giroak, bueltak eta bar ematen, eta hauek dira top bosteko lehen eta gustoko ditudan unitateak. Agur!